Trabeso berriak nik orain paratu, jamar mandamentuak nola guardatu. Lehen da baizikua da jainkoa jamatu, bere lagun projimu bai ondo estimatu. Bigarren mandamentuan juramentu gutxi, mingainari nahi duenik erraiera zuzi. Hortan ez dago diferentzi gutxi, zerura igo edo infernura jaitsi. Mezabana entzutia hirugarrenian, obligatua gaude igandegunian. Obra jonak eginaz gero aldeunian, gloria gozatzeko jeterri dalian.